Tailer honetan edozer izan daiteke musika tresna. Traka-matraka bada musika bilatzeko modu ezberdinak bilatu egiten dituen proiektua. Jendea bota egiten dituen gauzak, geu berrera biltzen ditugu, bizitza berri bat emoten diogu, musika tresnak egiteko. Musika eta ingurumenarekiko errespetua uztartzen dituzten ikuskizunak antolatzen dituzte Euskal Herriko zenbait bazterretan, eta helburu nagusia etxeko guztien sormena garatzea da. Oso sortzailea gara, baina handitu egiten garenean, sormen hori eskutatu egiten da nola baiten, eta eusaiatu egiten gara, barruko ume hori berriro pixka bat ateratzen eta sortzaile hori berriro ateratzen. 5 minutuan eszenario bat saxofoi bihur daiteke. Ikuskizunean zuzenean egiten dugu eta jendean ez dut espero eta batean eszenari batetik egitengo dara olako saxofoi moduko bat, ezta? Hemen eskailera txistua da, makarroiak txirula eta patinetea kitarra. Bigarren erabilera ematen zaie gizarteak baztertu dituen gailuei. Jasangarritasunerako bidean birziklapenaren gurpila martxan da.